Txobalen, akordate zara grabaren duen bideua kampainaretan? Txo, entzuzu ez garengo txistia. Metemelos, bakixu. Ia, euskeraz, euskera bota, eh? Bai, bai, euskera utzia. En una isla desierta. 15 días y nada. Txantzadan ese geruato, kerre gauz. Gurasua esoten dugu lardera datxo. Horreaz konturatuta, ikastolan, kampaina barrizaz gatoz. No fastidies. Bai, eusle izan birgara. Egunerokotasunean, leku guztizetan, euskaraz ibili behitxu ez da txapimoti harren balen, baina... Nik euskara bihar dut. Gu, eusle gara. Eta zu?